izaten den selektibidad probatzia zaila den ez tek milagroi urte osuan egon bai potro jorrak ez tek ezikasi oso duriago gainiteko trukoi inonez aldao Chuleta, chuleta, chuleta Eta gauza serioekin bukatuko dugu gaurkoan, musika zuzenean saioan gaur bele musika proiektua izango delako protagonista. Lehen zizkamizka bat aurreratu dizuegu, baina tira, aurreratuko dizuegu aste honetan gainera diskoko kanta esango dugu esanguratsuena ere ikusgai duzuela, YouTube kanalean bertan sakatu, klikatu, ikusi, gozatu, eta gehiago jakin nahi izan ezkero, badakizue, musika zuzenean sartu murgildu eta gaur gehiago jakingo dugu beleri buruz. Txori guztiak egantagu esku utxik egun berria te da ez dut lorik egin zure azitza progrearen giltza bai bizi baldintza ez du itzala hundirik jara zure aritzak beti eskamak entzen bizi naiz ni ez dut behar zure kopitarik emaida zoziarra beru naurre berakako kodizut horrekin beti eskamak entzen Lider Hernando beraz bele musika eskuartean duela, musika zuzenean saioan izango duzu eta gu bagoaz, badakizue, baina asteburua gainean dugula, hemen izango duzu ekipo osoa, eta astelenean bueltan noski baietz, kolpez kolpe antenatik eta hauteskunde Europarren biharamunean, azenolako festa, eta argi, datorrenaren aurrean norberak arduraz joka dezala, eta ez izan damurik behintzat. Tira, bagoaz, eskerrik asko, hau pasa. Itzak entzen duzu Tienes una red que no me engancha, algo que me eleva, me envuelve y me pone a volar. Bésame el aliento en la cadera, ábrete de piernas porque ahora toca avanzar. Hemos jaleo por aquí, hablemos, respira, puedo dar y a la vuelta al mundo entero. Todo lo que pase me lo creo, antes de que todo este sudor se seque con el sol. Errepide sarei erreparatuz, B-52 errepidean, Busturi eta Muruta artean, Bermeoko Noranzkoko erreia moztuta jarraituko du, semaforoek araututako ordezko pasabidearekin ekainaren 9 arte. Eta B-657 errepidean, Leioan, Getxorago eta Bilborako Noranzkoan bina errei moztuko dira gaur gauean, gaueko 11:00 goizeko 6 arte, gainera B-57 errepidean, Arrigorriagako La Peña auzoan, errei bakarra mantenduko da bihar ostirala goizeko 8:00 arratsaldeko 7 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Jo
Joe Biden, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak joan den ostiralean aurkeztu zuen Gazarako su-eten proposamena mahai gainean dago oraindik ere, eta egunotako erabakiak eta adierazpenak aintzat harturik, badirudi Bidenek berak eta Ameriketako Estatu Batuen aliatuek asmoa dutela horrekin presio egiteko. Horren erakusle Etxe Zuriak 17 herrialderen komunikatu bateratu bat argitaratu duela gaur eskari argi bat jasotzen duena. Israel eta Hamas deitzen dituzte meniarako plana onartzera. Ehunka gazte Donostiako Artzain Onaren katedralaren inguruan kanpatu dira gazte koordinakunde sozialistak deituta Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatzeko. Atzo arratsaldean ekin zioten kanpaldiari eta gaur iluntzean bukatuko dute. Bi arrazoirengatik kanpatu dira. Gaur eguerdian egindako agerraldian azaldu dutenez Europako Batasunak NATOren aginduei jarraituz Palestinako herriaren sarraskian duen konplizitatea seinalatzeko eta behingoz Israelgo estatuaren aurkako neurriak har ditzatela exigitzeko. Berriro azpimarratu nahi dugu mugimendu sozialistako bi talde gehiago ez sartzearen erabakia ez dela beto politikoa izan, prozesu guztiz legitimo baten emaitza da. Honako hau nabarmendu du Gasteizko Txosna batzordeak ostegun honetan kaleratutako ohar batean. 150 kulturgile inguru kaleratutako adierazpenari erantzuten dio, hauek duela 2 aste beto hitza aipatu eta konponbide eske publikoki agertu ondoren, bide batez gatazka zertan den azaldu du batzordeak adierazpen horren tersi nagusiak gezurtatuz beti ere. Unibertsitatean sartzeko ebaluazioa egiten dabiltza Hego Euskal Herriko 17.469 ikasle, probari ezetz esateko elkarretaratzea egin du ikasle abertzaleak hainbat herritan. Gure irakurketaren moduan, selektibitatea gure osasun mentalari direktamente atake zuzena da eta gainera individualismoa eta individualismoa eta kapitalismoa suntatzen duen herramienta bat da. Eta horregatik kontzentratu sortu dugu, daramagu ja kriston urte pila egiten eta jarraituko dugu honetan. Bitxor Arginzoniz sukaldariaren Etxebarri erretegia munduko bigarren jatetxe honena izendatu dute 2008ko The World 15 Best Restaurants sarietan eta Getariako Elkano berriz 28. postuan aukeratu dute. Sariak lan eta presio gehiago ekarreko duela adierazi du Arginzonizek Euskadi Irratiko Faktoria saioan albistearen berri izan eta minutu gutxira egindako elkarrizketan. Ez ustean harrapatu badu ere bezero guztiak pozik mantentzea da haren erronka nagusia. Menuaren prezioa 280 eurokoa da hain zuzen ere. Oso pozik normala danez. Ez usteko ban eretako izan da, ikusita barrez munduko goi mailako sukaldari hoberenak bertan daudela, azkenean nahiko urduri eta pasada eta pozik egotekoa dela uste dut. Horregotia da garrantzitsuena, niretako beti izan dut hemen egotia sari badala, postuari begiratu gabe. Ni ez nahi sentitzen beste batzuk pino hobiagoa, egiten dute nire sukaldean ikusten dutena, egin behar dutena nire gustokoa eta horrela saritua ikusita, posik, oso posik. Honek presio handiagoa ekartzen du, baina jarraitu behar egunekoa egiten aldanik eta hoberen eta agertzen diren bezero guztiak jatetxera, bidali posik eta noberen lanarekin kumplitu azkenian, ez? Gabon guztioi, Palestinara begira hasiko dugu gaur albistegia. Israel eta Hamas menia onartzera deitu dituzte Ameriketako Estatu Batuek eta beste 16 herrialdek. Komunikatu bateratu baten bitartez, gobernuburuek eta estatuburuek adierazi dute ez dagoela denbora galtzerik. Bien bitartean, Israelgo armadak UNRWAren eskola bati eraso dio Gazan eta gutxienez 40 lagun hil ditu, 6.000 pertsona zeuden.
Palestinari babesa adierazi eta Europar Batasuna genozidioaren konplize dela salatzeko kanpaldia hasi dute bart Donostian Gazte Koordinakunde Sozialistak deituta. Euskal Herriko gazte langileok munduko milaka ikasle eta gaztek unibertsitatean egin bezala, Palestinar herriari elkartasuna adierazi eta Israel burutzen ari den genozidioa salatzen ditugu. Horretarako, egun hauetan zehar, kanpaldia eta hainbat ekimen burutuko ditugu Donostian. Genozidioarekin amaitzeko ezinbestekoa da kale mailan egiten den presioa. Instituzioen ardura seinalatzea eta Israelekin daukaten harreman oro eteteko exigitzea. Garaia jartzen gaitu bide burutzean, hemen bialde soilik baitaude funtsean. Zaudetan zaude. Kanpaldiekin lotuta manifestazioa egin dute gaur arratsaldean Palestina askatu oihu artean. Europar hauteskundeen bezperako egunean Europa konplizia izan ez dadin mobilizatzeko deia egin dute Gernika Palestina herri ekimenak eta Jala Nafarroak. Larunbat honetan ekainaren 8 izango dira mobilizazioak Bilbon eta Iruñean. Gernika Palestina herri ekimenak eta Jala Nafarroa plataformak ekainaren 8 Europar Batasuneko hauteskunden bezperan, 5:00 Bilbon udaletxetik Guggenheimera eta Iruñean Golen Zeinebetatik Antoniutiraino mobilizatzera dei egin dute. Ekainaren 9 Europar Parlamenturako hauteskundeak diren heinean, Europa Palestinaren genozidioan konplize dela salatu nahi izan dute. Europak bere esku dituen neurri ekonomiko eta komertzialak arditzala, Israel genozidioari amaiera ematea eta eneberen ebazpenak zehatz-mehat betetzea eskatu dute. Manifestazio ezberdina izanen dela azpimarratu du Ibon Meñikak Gernika Palestinatik. Ez da beste manifestazio bat. Hemen jende guztia beharrezkoa daukagu eta horretarako deialdi berezi egiten dugu. Ekainaren 8 segi gaitesan mobilizatzen. Ekainaren 8 adierazpen herritar koleretsu eta ahalik eta kolektiboena zabal dezagun, bai gure herrian eta bai nazioartean. Manifestazio bi izango dira, Bilbon eta Iruñan abiatuko direnak, baina ekimen bateratu bategaz baitere bukatuko dugu. Ekimen esanguratsua, ezberdina, berritzailea eta aldi berdinean ozen adieraziko diona munduari, Euskal Herrian badagoela herri bat, Palestinarekin dagoela eta genozidioa amaitzaren beharra ozen aldarrikatzen duena. Euskal jendarteari eragile guztiei, gizarteko sektore guztiei dei egin diete mobilizazioan batu daitezen, Palestinaren genozidioa behingoz amaitzeko. Palestinako bandera gutxi iraundu Baionako Santi Spiritu zubiaren gainean, auzapezaren erabakirik gabe lasterregi ezarri zuten bandera herriko etxearen hitzetan. Era berean Israelgo bandera kentzeko eskatu dute herritar batzuek. Ekonomia gaietan, Europako Banku Zentralaren Gobernu Kontseiluak interes tasak jaistea erabaki du ostegun honetan.
The Governing Council today decided to lower the 3 key ECB interest rates by 25 basis points. Based on our updated assessment of the inflation outlook, the dynamics of underlying inflation and the strength of monetary policy transmission, it is now appropriate to moderate the degree of monetary policy restriction after 9 months of holding rates steady. Egun bat falta da Europako Parlamenturako hauteskunden kanpaina amaitzeko eta Euskal Herriko alderdiak goizetik ibili dira kanpaina egiten, gizarte eredua ahulenen babesa edota oparotasuna aukera berdintasun bihurtzea dira Europaren hortasun ezaugarretako batzuk eta Euskadi horretan eredu Oiane Agirregoitia EAJaren zerrendaburuak Gasteiztik aldarrekatu duenez. Batasunaren nortasun ezaugarrietako batzuk gizarte eredua bere osotasunean, ahulenen babesa eta oparotasuna aukera berdin bihurtzen dira. Euskal gizarte politikak estatuko aurreratuenak dira. Duela 80 urte baino gehiago jarri genuen martxan bizitzeko gutxieneko diru sarrera. Eta orain beste batzuek saltzen dute, hamarkada batzuk geroago lorpen handi gisa. Aste hauetan gizarte ereduari dagokionez argitaratuko ikerketa konparatiboek Europako topean gaudela bermatzen dute. Horretaz gain, osasun arloan, hezkuntzan, gizarte zerbitzuetan, integrazioan eta barretan estatuko rankingaren buru gaudela bermatzen dute. Horregatik konpromiso hartzen dugu, Euskadin eta Bruselan, eredu sozial iraunkor eta erabalgarri bat hobetzen jarraitzeko. Hainbat gaztek agerraldia egin dute gaur Eibarren EH Bildurentzat botoa eskatzeko, faxistek, arrazistek, matxistek eta homofoboek gure oraina eta etorkizuna ez baldintzatzeko. Euskal gazteok ez dugu onartuko zenbait fasistek, arrazistek, matxistek eta homofobok gure orainaldia eta are gutxiago gure etorkizuna baldintzatzerik. Ez dugu gure eskubideetan atzera pauso bat berare onartuko. Horregatik, ultraeskuinari, atzerakoiei eta besteak beste krisi ekosozialaren negazionistei aurre egingo diegu beti. Gazteok beste behin Euskal Herria Bilduren aldeko bozka emango dugu fasistei min handien ematen dien bozka delako. Fasisten helburuak eta fasisten proiektuak kolokan eta arriskoan jartzen ditugulako. Euskal Herria Bilduren aldeko bozka emango dugu etxebizitza eskubidearen alde eta soldata duinen alde. Etorkizun hobe baten alde eta esperantzaren alde. Europan Euskal independentiston eskubideak defendatuko dituen ahotsaren alde. Eta besteak beste, euskalduna, feminista eta antifasista den alternatiba bakarra delako. Horregatik, guztiagatik eta gazteon berme bakarra delako beste behin ere Euskal Herria Bildu babestuko dugu. Gazteon duintasunaren eta gazteon harrotasunaren aldeko bozka Euskal Herria Bilduren aldeko bozka delako. Gora Euskal Gazteria! Zumarragan izan da Alderdi Sozialista, Europako erabaki eta proiektuak Euskal Udalerrietara ekartzeko daukan gaitasuna nabarmendu du Idoia Mendia hautagaiak. Euskadik nire konpromisoa du Bruselan bere interesak defendatzeko, aurrera eginarazten digun eredu sozial eta ekonomikoa defendatzeko. Sozialistok erakunde guztietan gaudela bermatzen dugulako eta Europa udalerri bakoitzera iristea posible egiten dugulako. Enpresa bakoitzera iritsi nahi dugu, saltoki bakoitzera, langile bakoitzaren gana, lehiakorrak izateko eta ekonomia berdea eta digitala bidezkoa izateko. Eta horrek Europa gehiago behar du. Europa indartsu bat behar du, ultraeskuinak nahi ez duena.
Alderdi sozialistari botoa ematea haiek geldiarazteko bermea da, baina Euskadiren defentsaren bermea ere bada. Eusko Jaurlaritzak ziurtatu duenez, pausoak ematen ari dira Europako Batasunean Euskara ofiziala izan dadin. Hain zuzen, Eusko Jaurlaritzak Euskararen egungo egoerari buruzko txosten bat bidali du, baita eskaera formal bat egin ere Europako Batasunak Europako terminologia interaktiboa datu basearekin lotu dezan. Hain zuzen, igorritako txosten horretan Euskararen egungo egoera xeatu dute, gainera ziurtatu dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan badaudela azpiegiturak eta gaitasuna eta betetzen direla baldintzak eta eskakizunak Euskara Europan ofiziala izan dadin. Hezkuntzan unibertsitatean sartzeko ebaluazioa egiten ari dira Hego Euskal Herriko 17.469 ikasle. Proba honi ezetz esateko hainbat ekintza antolatu dituzte ikasle abertzaleak antolakundeak esaterako manifestazioa egin du hainbat herritan. Selektibitatea, individualismoa areagotzen eta ikaslearen osasun mentala kaltetzen duen froga dela salatzeko elkartu dira. Ikasle abertzaleakeko kideak Gasteizeko fakultatean, Leioan, Ibaetan eta Eibarren. Ikasle langilea kaltetu eta hezkuntza sistematik kanporatzen duen ebaluazio sistema dela salatu dute frogaren bigarren eguna delarik. Selektibitatearen eta basoaren aurka manifestatu dira ekainaren 6an ikasle abertzaleak deituta. Sarbide frogaren bigarren egunean Gasteizeko kampusean, Leioan, Ibaetan eta Eibarren manifestatu dira. Frogak ikasleen arteko lehiakortasuna areagotzen duela eta antsietatea, presioa eta urduritasuna muturrera eramaten duela adierazten dute. Gure irakurketaren moduan, selektibitatea gure osasun mentalari direktamente atake zuzena da eta gainera individualismoa eta individualismoa eta kapitalismoa suntzatzen duen herramienta bat da. Eta horregatik kontzentrau sortu dugu, daramagu ja kriston urte pila egiten eta jarraituko dugu honetan. Filtro sozialerako tresna dela ere adierazi dute ikasle abertzaleek. Ikasturtea aurrera eramateko baliabide falta duten ikaslei trabak jartzen diena. Gainera ikasturtea edo azken bi ikasturteak modu oso zehatz eta mekaniko batean ematea derrigortzen duela salatu dute. Azterketak egiteko gaitasunak lehen etxiz, beste trebetasun batzuen aurretik. Hezkuntzatik osakidetzara, udan osakidetzan emagin gutxiago egongo direla salatu dute eta langile faltak herritarren arretan kalitatea arriskuan jartzen duela ohartarazi. Gastronomian badugu berririk Bitxor Arginzoniz sukaldariaren Etxebarri erretegia munduko bigarren jatetxe honena izendatu dute. Asador Etxebarri!
Ingurumen gaietan inoizko maiatzik beroena izan da urtengoa munduan 12. hilabetez jarraian markak hautsita. Erandioko Indumetal Recycling enpresa 60.000 euro ordaintzera zigortu du Bizkaiko Auzitegiko lehenengo atalak ingurumenaren aurkako delitu batengatik. Bizkaiko Auzitegiak Erandioko Indumetal Recycling enpresa ingurumenaren aurkako delitu batengatik zigortu du. Hondakinak tratatzeko legezko eskakizunak ez zituela bete egiaztatu ondoren. Enpresari 60.000 euroko isuna ezarri dio, baina zenbait kargudunoi ere zigortu ditu. Adostasun epai batean Auzitegiak 2 urteko kartzela zigorra eta 19.500 euroko isuna ezarri die 2008 eta 2018 artean Indumetal Recycling S.A.ko presidente orde izandakoari eta enpresako zuzendari nagusiari. Bestalde 7 hilabeteko espetxe zigorra eta 7.500 euroko isuna ezarri die 2013 eta 2017 artean lantegiko burua izandakoari eta kalitate ingurumen eta laneko arriskuen prebentzioko arduradunari. Auzitegia frogatutza jo du enpresak tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak birziklatzen dituenak eta gainerako akusatuek bakoitzak bere erantzukizuneko sailean tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak kudeatzeko legezko eskakizunak sistematikoki urratu zituztela. Gutxienez 2013tik 2016ra, gertakari horiengatik ikertzen hasi ziren bitartean. Epai horretan adierazten denez enpresak lehengaiak eta hondakinak leku eta modu desegokian biltegiratzen zituen, aire zabalean eta pitzatutako zolata baten gainean. Hori ala tresna elektriko eta elektronikoen hondakinak modu desegokian kudeatzeak barnean zeuden elementu kimikoak airera, lurrera, sedimentuetara eta uretara askatzea eragiten zuten. Eta horrek airearen, lurzoruaren eta uraren kalitatean funtsezko eragina izateko arriskoa sortzen zuen. Hain justu herriko bizilagunek enpresa hori eta inguruko beste batzuk salatu izan dituzte sortzen duten kutsaduragatik, eta orain Indumetal Recycling enpresari behintzat zigorra ezarri diote. Ingurumenaren mundu eguna izan zen atzokoa, hau dela eta jarduera ezberdinak antolatu dituzte Donostian eta Irunen. Ingurumenaren eta ozeanoen astea dela eta jarduera ezberdinak antolatu dituzte Donostian eta Irunen, Gipuzkoako Foru Aldundiko Jasangarritasun Departamentuak eta Materrek elkarlanean. Proiektu honen helburua da gure planetaren osasuna hurbiltzea jende aurrekoari eta horretarako hainbat ekimen prestatu ditugu. Horretarako Donostian karpa bat jarri dute Ukendo plazan, hezkuntza eta partaidetza jarduera gauzatzeko. Ostiraletik igandera bitarte berriz Irunen Fikoban egingo den bioterran ere jolasak, tailerrak eta beste zenbait ekintza egingo dira, baita Materrontzi museoan ere. Toki horietatik pasako dira adituak zein belaunaldi berriak, klimaren alde egin beharreko ekintza hausnartzeko, baina herritar orori irekita daude ateak. Osasun hau, neurtuko dugu gure planetaren mugen justu eta seguruen baliabidez. Klima, ura, airea, lurra nola dagoen jakin bai zientzia, bai justizia soziala eta bai komunikazioaren perspektibak landuz. Horretarako gizartearen parte hartzea eta konpromisoak hartzea ezinbestekoa dela azpimarratu du Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Jasangarritasun diputatuak. Eguneroko ohiturak aldatu behar ditugu. Guk sortu dugu klima aldaketa, guk sortu dugu, eta hori gure ohiturak aldatu behar ditugu. Bai gure ohiturak, eguneroko ohiturak, baita ere nola egiten dugu gure industria, gure ekonomia, gure eguneroko kontsumoa, ze energia erabiltzen dugun, hori dira galderak eta erantzuna jarri behar ditugu, baina bakoitzak eman behar dio erantzuna bere egitasmoari.
Hitzetatik ekintzetara pasatzeko ordua iritsi da, denbora agortu baino lehen. Ekintzari txikiena ere aurrera pausoa baita. Horra horri ingurumenaren mundu egunarekin bat eginez, Iobek hondakin bilketa handi antolatu Bizkaian eta Gipuzkoan dauden ingurumen zentroen ekoetxea sareko 4 zentroetan. Urdaibain, Meatzaldean, Txingudin eta Azpeitian. Larunbat goizan ekingo diote ingurua garbitzari. Kultura gaietara salto, Ramstein Alemaniako taldeak kano eta bete zuen atzo. Ikusentzunezko berrietan gurean dugu ostegunero lez Gaizka Izagirre, pantaiak euskarazeko kidea. Ongetorri Gaizka. Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko eszenaldi nabarmenak aipatzera. Gaurko ibilbidea zinemaretoetan hasiko dugu, robotia, euskeraz bikoiztua, androidek mendean hartutako mundu batean neska batek futbolean jokatzearekin amets egiten du, familiak debekatu dion arren. Eta bigarren izenburua Lagunak erreskatera, film frantsesa euskaraz bikoiztua, Zine Euskadik sustatutako zinema euskaraz programaren barruan, aurten ikusiko dugun 5. filma da Deep Sea lanaren ostean. Netflixen aldiz, Eric telesaila nabarmenduko dugu, New Yorken 80ko hamarkadan girotua, gurasoen eztabaida baten ostean ikastolara bidean dijoala, bat-batean bikote baten 9 urteko semea desagertu egingo da. Krimena, pobrezia, homofobia eta arrazismoa egunerokoan guzti itxasatua dagoen hiria aurkeztuko digute, eta horiek eragina izango dute pertsonaiengan eta baita trama nagusien ere. Primeranen aldiz, euskal ekoizpen bat, Mirande, film bat egiteko zirriborroa. Donostiako zinemaldian estrenatu zuten iaz, zinemira sailean, ondotik hainbat proiektzio egin zituzten herrietan. Gaurtik aurrera ikusgai egongo da euskarazko plataforman, eta Jon Mirande euskal idazlea da filmaren ardatza eta jomuga. Prime Videon estreinaldi nabarmenik egon ez den arren, garrantzitsua iruditzaigu nabarmentzea Eraztunen jauna boterearen eraztunak telesailaren lehen denboraldia euskeraz ikusteko aukera dagoela, eta bide batez aste honetan bertan abuztuaren 29an iritsiko den bigarren zatia ere euskeraz ikusteko aukera egongo dela. Eta amaitzeko filmin plataforman, azken asteotan ohikoa bilakatzen ari den moduan bi izenburu bikain. Lehena aski ezaguna, baina agian askok ez duzu euskerazko azpidatziekin ikusi, Gladiator. Ridley Scotten 2000 urteko pelikula, Russell Crowe, Joaquin Phoenix protagonista dituena, eta 180 urtean Erromatar inperioan girotua. Eta munduko pertsonarik txarrena, Joaquin Tria Danimarkarraren Harribitxia, komedia romantikoa eta drama uztartzen dituena, Juliek 30 urte beteko ditu eta bere bizitza desastre existentziala da. Baina festa batean, Julik Elvin izeneko gazte bat ezagutuko du eta bizitza beste ikuspegi batetik hartzeko itxaropena sortuko zaio. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Kaldearte, kaleko arte, nazioarteko erakustaldia, asteburu honetan ospatuko da Gasteizen. Gasteizko hainbat tokitan. Ekainaren 7tik 9 bitarte beraz, 18. edizio honetan 31 konpainia bilduko ditu Kaldearte jaialdiak eta 82 ikuskizun eskainiko ditu 3 egunetan zehar. Ostiralean esaterako, ostiral honetan, arratsaldeko 6etan Memoriaren plazan Olvido Flores izango dugu. Objektuen hizkeraren bitartez, Olvido Flores narratzaileak edertasun mingotz bati buruz, poesiari buruz, zirkuari eta gerrari buruzko historia kontatuko digu. Eta ostiralean baita ere, gauko 11etan, Santa Maria plazan, Maite Gebara konpainiaren Susto izango dugu ostiralean eta larun batean baita ere. Suston, 4 komediantek beldurrezko gaztelu batean egiten dute lan,
Baina dagoeneko ez da ia inor bertaraino iristen. Aspalditik diru kontuak ez zaizkie behar bezala ateratzen eta beren bizibidea arrisku bizian dagoela kontatuko digute eta ia zer egiten duten hortik ateratzeko. Galdearteko produzitutako ikuskizuna dago. Larun batean, eguerdiko 12etan, Foru Plazan hortzmuga izango dugu. Agurea, urpekaria eta itsasoa ikuskizunarekin. Historio honetan itsasoak 2 pertsona ez ezagun elkartuko ditu. Eta ikasketa pertsonalean eta tolerantzian oinarritutako abentura dela adierazi dute egileek, humorez jositako abentura zuzen. Kaleko ikuskizunik onenaren 2024ko Max sarietarako dago izendatua hortzmugaren ikuskizun hau. Larun batan 12:00 eta 6:00 kaleko ikuskizuna izango da, ikuskizun ibiltaria Aiotz Plazan, hasita Aiotz Plazan kokatu dute hasiera Zurrunka konpainiako Bira Kolore izeneko ikuskizun hau. Txontxongiloak dira testurik gabe. Eta arratzaldean 8:00 Probintzia Plazan Ertza dantza talde izango dugu, Otenpodiz izeneko dantza piezarekin. Ondoren 11:00 eta 7:00 uraren lorategi sekretuan Traka Matrakaren Matraka Kulinari Center aurrentzako ikuskizuna. Amaitzeko beste bat aipatzearen igandean arratzaldeko 7:00 eta goizeko 11:30 Kataluniatik datorren Joan Katala interpreta izango dugu, interprete ezaguna, batez ere bere obrengatik Guggenheim izan genuen duela gutxi, Idiofona ikuskizun bereziarekin etorriko da Kaldeartera. Ikusle talde batek parte hartu eta jolastu egingo du bere ikuskizun honetan, aire librean nora ezean ibiliz eta instalazio plastiko eta soinudun bat sortuz. Beraz, mugimenduen eta objektuen manipulazioen artisau lan eszenikoa dela esan dezakegu. Edo nola ere, egitarau osoa duzue eskuragai Kaldearteren web orrialdean. Eta antzerkiarekin jarraituz, Aleka antzerki taldeak Koltxoi azpian antzeslana estreinatuko du ekainaren 8 larun batean, Pasaian. Fikziozko personaia baten bizitza ezagutuko dugu obra honetan, eta feminismoaz, abortatzeko eskubideaz eta beste hainbat kontuz hitz egiteko, edo hitz egingo dute, hitz egiteko aukera izango dute, bertaratutako interpretek taula gainean. 4 urte luzez, Mimo handiz lanean aritu ondoren, Aleka antzerki taldeak azkenean erakutsiko du antzeslan hau, eta Koltxoi azpian jarri diote izena, azkenean horrekin ere baduelako zerikusia gaiak berak. 2 emanaldi iragarri dituzte, egun berean bata arratzaldeko 6:00 eta bestea 8:00 larun batean esan bezala, 6:00 eta 8:00. Antzeslanak pandemia garaian du sorburua, protagonistak zaintza behar du, bertan agertzen protagonistak, eta bere bizilagunak dira lagundu dezaketen bakarrak. Eta hortik aurrera, bizilagunek Toñi, deitzen da, Toñiren bizitza ezagutuko dute, eta historian zehar bidaiatuko dute ikusleek Pasaiako bakailu lehen arrantzalak ezagutuz, Basauriko gertakizunak, eta ezagutuz eta taulatuz. Eta Pasai Antxo agertoki biziduna bihurtuko da ostegunetik aurrera eta igandera bitarte, hau da ekainaren 6 eta 9 jaialdi batean. Jaialdi hau tokiko eta eskualdeko talentuaren erakusleio izateaz gain, proiektu eta dantza estilo berrien katalizatzaile ere bada edo izan nahi du, ezta? Jaialdi honetarako egitarau oparoa prestatu dute antolatzaileek. Alde batetik Euskal konpainien ikuskizunak izango ditugu. La Sala, Let Siluet, Kukai eta Elirale. Eta bertako dantza eskolak Iker Murillo Estudio egitarau eta elkartasuna ere izango dira. Horrez gain, dantza estilo desberdinak sustatzen dituzten elkarteak. Donostia Lindy Hop, Unity Hip Hop Lab elkartea izango baititugu bertan ere. Ekintza eta ikuskizun guztiak doakoak izango dira, komunitate osoaren parte hartza eta sarrera errastea dutelako helburua antolatzaileek. Aurten jaialdiak 22 ekintza izango ditu, guztira 8 dantza konpainia profesional eta 3 koreografo berrien piezak barne. Eta dantza zinemaren film labur baten estreinaldiare izango da. Antolatzaileek nabarmendu dutenez, jaialdia arte mugimenduen erreferente bihurtuz doa apurka-apurka,
udalerriko eta kanpoko publiko leiala erakarriz, eta esan bezala, dantza estilo anitzak ezagutzera emateaz gain eta prestigioa duten konpainien erakusleio izateaz gain, proiektu berrien katalizatzaile ere izan nahi du jaialdi honek. Eta bukatzeko, larunbat honetan, ekainaren 8an, izango da, 4. senyora sariketa, nun eta Portugaleten, ezkerraldean, Bizkaiko ezkerraldean. Emakumeen eta hegemonikoak, ez diren gainontzeko identitaten ikusgarritasuna du helburu senyora sariketak, dakigunez, eta 8 bertsolarik hartuko dute parte aurtengo edizioan. Aurten egun bakarra izango du sariketak, beste batzuan luzatu binda, baina aurten egun bakarra izango du, eta horregaitik goizetik hasi eta arratzaldera bitarteko egitaraua antolatu dute larunbat honetarako Portugaleten. Goizean 12:00 bertso poteoa izango da, alduntze bertso eskolako kideen eskutik, Izargorria tabernan hasita. Baskaria izango da ondoren Portugaleteko merkatuan, eta Baskaria arratzaldeko 12:00. Bertan izango da arratzaldean, baita ere, bertan toki berean, 5:00 sariketa bera eta 8 bertsolari hauek arituko dira kantuan. Aira Aizpurua Ibargarai, Jone Uria, Albizuri, Maialen Arkizu, Ane Suazu Bizkar, Araitz Katarain, Ibai Lekuona, Eukene de los Aires Amundarain eta Irati Majuelo. Gai jartzaile lanetan Idoia Ansorandia Kareaga ibiliko da, eta esandakoa gogoratu, arratzaldean luzatuko dela, goizetik hasita arratzaldere bitarte, senyora sariketa, larunbat honetan Portugaleten, eta belaunaldien eta lurraldeen arteko aliantzak ikusteko, eta belaunaldi eta lurraldeen arteko aliantzak sustatzeko eta irudikatzeko, garaia edo momentua izango da. Aurten gainera kateorratzak ditu. Irudi sariketa honek antolatzaileen hitzetan, kateorratza senyora guztiak ordezkatu ditzaken tresna delako, ezta? Zorrotza eta denak elkartzeko balio dezakena aldi berean. Amaitzeko Baskarian izena emateko inprimaki bat bete beharko da, eta sariketarako sarrerak beriz Portugaleteko merkatu sarreran, merkatuan bertan, eskuratu izango dira borondatearen truke. Emakumeen eta hegemonikoak ez diren gainontzeko identitateen ikusgarritasuna du helburu senyora sariketak. Ekainaren 8an izango da 4. edizioa Portugaleten, eta sariketen ondik norakoak ezagutzeko gurean dugu Larraitz Estrojaola, 4. senyora sariketen antolatzaileetako bat. Kaixo Larraitz, ongi etorri? Kaixo, mila esker gu elkarrizketatzearren. 4. edizioa du aurten senyora sariketak, emakume eta pertsona ez hegemonikoak bertso munduan ikusgarritasuna lortzeko asmoz. Berez, ez da batere erraza izan behar, holtza gainera igo eta bertxotan hastea, baina ertzeko identitateek zailtasun handiagoak dituztela esango zenuke? Ni inoiz ez nazigo holtza batera bertxotan egitera, eta ez dakit zer dan hori, baina, bai uste dut, bertsolaritzan bizitzako gainontzeko esparruetan bezala, gizon, txuri, ziz, hetero ez garen gainontzeko identitateak zailtasun gehiago daukagula edo zertarako. Orduan, pixkat zailtasun horrek leuntzeko eta ikusgarritasuna lortzeko, helburu horrekin jarri genuen martxan senyora sariketa. Kateorratza da aurtengo irudia, zer dela eta zer da irudikatzen duena? Bai, kateorratza da senyora sariketaren irudia, kateorratza makarrak euren txapetan erabiltzen daudelako, punkiak belarrixetan, adinekoak euren zapixetan, azkenean, senyora guztientzat baliagarria dalako, bakotxak bere modura. Gainera, zorrotza da, eta elkartzeko eta lotzeko balixo dau. Eta, horretxek badie senyora sariketaren helburuak. Elkartzea, saretzea eta kolektiboki ahalduntzea. Beraz, pentsetan jako kateorratzak ezin hobeto adierazten ditule senyora sariketaren balioak eta helburuak, eta horregaitik da gure irudia. Eta zenbat bertsolarik edo senyorak hartuko dute parte edizio honetan? Aurtengo sariketan 8 bertsolarik parte hartuko daue,
Gero, 4 ariketa ostien 4 bertsolari geratuko dira, beste 2 ariketa beharko dituzte, eta azkenean 2 geldituko dira. Eta 2 horretatik urtengo aurtengo senyoras ariketako Pamela Duna. Azken urteetan, kanporaketak eta finalak izan ditu sariketak, eta hala ere, aurtengoan saio bakarra egingo duzu, ezta? Senyoras ariketan etengabe gabitz formato desberdinak probetan, eta aurten senyora bertso eguna jarri gauen, ospatu gauen, otsailaren 17an Soralu zen, eta bertan senyoras ariketako helburu asko bete ziren, elkartzie, kultza konpartitzea, gustora egotia, saretzea, baina, egun hori eta gero, ondio sariketa gogoakin geratu ginen. Eta urtean bigarren zita izango zanez, nahiko epentza joakun aurten egun bateko formatua izatea, eta ez aurrekoetan bezala, bat baino gehiago. Horregatik, etengabe aldatzen gabitzen ez, aurten, holaxe. 4. edizioa duzue larunbat honetakoa, edizio honetan egun bakarrean egingo duzue sariketa, zer da goizetik hasi eta arratsaldera arte antolatu duzuena? Aurtengoen egun osoko egitaraua prestatu dugu. Goxien 12etan bertso poteo batekin hasiko gara, bertso poteo hori Alduntze bertso eskolakoek egingo dute, Ainhoa Urien eta Ainhoa Larretxearen gidaritzapean, eta Izargorri tabernatik hasiko gara. Gero, ordu biterdietan, merkatura joango gara, Baskaltzera, danok, goxo, eta ostean, 5:00 saioa eukiko dugu. Eta atzaldeko 8:30 inguru ero 8:00 aurtengo Pamela Duna nordan jakingo dugu. Egun aparta izango da ziur, mila esker Larraitz, 4. senyora sariketak aurkeztearren. Gaztetxetan egingo diren ekintzei dagokionez, Gasteizko gaztetxeak poesia mailu bat da literatura jaialdi antolatu du gaur, Azpimarra irakurle taldearen eskutik. Konta iguzu gehiago, Mikel. Martxan da poesia mailu bat da literatur jaialdia Gasteizeko gaztetxean. Gabriel Arestik idatzitako hitzek izenburua emateaz gain jaialdiaren filosofiaren isla ere badira. Izan ere, ekitaldiek ardatz moduan izango dute ekintza sozialeko literatura eta artea. Mahai inguruak, poesia mikroirekia eta beste hainbat ekintza burutuko dira Gasteizeko gaztetxean egun guztian zehar. Poesia mailu bat da literatur jaialdia ospatuko da ekainaren 6an. Itzulpen tailerra, mahai ingurua, poesia errezitala, kantaldia, erakusketa eta Zabaiako presoentzako liburu bilketa egingo dituzte besteak beste, egun osoan zehar Gasteizko gaztetxean ospatuko den ekitaldian. Mahai inguru bat, duen izango ditugun Uxoa Paulaza, Joseba Zerrenandia eta Martin Bidaur, eta horrei hitzen dugu interesgarrak iruditu zaizkigun hainbat auziri buruz, literaturaren inguruan eta bar. Poesia mikroireki bat, hor gonbidatzen dugu edozein parte hartzera. Aipatzaren mikroirekian zuzeneko musika izango dugula, eta nahi dugu giro politu bat sortzeare edozein animatu dadin errezitatzera. Gabriel Arestik idatzitako poesia mailu bat da ideia ardatz moduan dauka Azpimarra irakurle taldeak antolatutako jaialdiak. Gizarte eginkizuna eta muin iraultzailea duen literatura izango da protagonista. Artea erreminta sozial bezala aldarrikatuz. Eta arte egin daiteke baita ere borrokarako edo iraultzarako. Eta gu pixkat mai gainean jarri nahi genuen artearen azken ulerkera hau, tortarako hartu dugu Arestiren olerki famoso horren esaldi hori. Eta ez dakit, eta pixkat igual baita ere aurre iritzi batzuk kentzeko, eta horri buruz jardungo gara mai inguruan, espero dut. Itzulpengintza tailerra goizeko 11:30 hasiko da. Arratsaldean 5:30 aurrera, ipuin kontalariak mahai ingurua, mikroirekia eta kontzertuak zein DJ sesioak egingo dira Gasteizeko gaztetxean. Gure etxeko saioei barkatu begira, nor izango da gaurko musika zuzenean saioko artista Koldo Otamendi? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan bere egitasmoa ezagutuko dugu. Horretarako Lider Nandorekin egin dugu hitzordua. Bakarkako bidean abiatu zuen Lider Nandok bere musika bidea. Gerora, Lier taldea osatu zuen beste hainbat lagunekin, eta azken hamarkada honetan etengabe aritu izan dira diskoak egiten eta zuzenekoak eskaintzen. Lier taldea etenaldi mugagabean izaki, Lider Nandok bere egitasmoa sortu du, bere abentura berria.
kaxoiean zituen zenbait kantu melodiei bide emanez. Horrela beste giroetan dator bere egitasmoa. Lier talderekin nagusiki rock giroa jorratzen zituzten, stonerra eta bestelako giro gogorrak. Egitasmo berri honetan ordea bestelako koordenaetan dator. Musika beltza da nagusi egitasmo berri honetan, ritman bluesa, soula edo erritmo beroak. Izan ere, kantu bakoitza unibertso bat irudikatzen du, beti ere aurretik aipatutako koordenaden barnean. Kantuz kantu ezagutu dugu bere egitasmoa, eta kantu guztiak batuta ezagutu dugu errari diskoa. Disko osoan zehar eremu ezberdinetan murgildu gaitezken arren, esan daiteke disko dantzagarria dela errari. Lanak formatu digitalean ikusten du argia plataforma digital guztietan, baina oraingoz ez du formatu fisikorik. Aipatu bezala bere egitasmoaren bizkarrezurra musika afroamerikarrean dago. Hortik aurrera, eraginak 1000. Izan ere, elektronikatik osatua izan da disko hau. Elektronikak ematen dituen baliabideak probestuz. Langintza honetarako Inigo Etxarri izan du lagun. Eta ini estudioan gauzatu dira, Lider Nandok bere buruan zituen hainbat zirriborro. Azken batean esan daiteke errari laboratorioko disko bat dela. Estudioko lanetan osatu dira kantuak eta bertan produzitu eta aldatu dira etengabean. Guregana iritsi den azken emaitza bitartean. Diskoa plataforma digitaletan zintzilikatu ondoren zuzeneko aurkezpenak iritsi ziren. Horretarako banda bat osatu du berondoan Lider Nandok, eta bide horretan Inigo Etxarri bateria eta programazioetan, Dana Herriaino basua eta gitarran eta Sara Alonso teklatuetan bildu ditu bere ondoan. Lider Nandok abestu egiten du nagusiki egitasmo honetan, nahiz eta kantu batzutan ere gitarra eskuan hartzen duen. Oñatiko Gaztelekuan eta Donostiako Dabada Beretoan eman zituen lehen emanaldiak, eta gerora ia asteburu guztietan eskaini du emanaldiren bat. Udara ere bero dator eta Euskal Herriko txotna eta jai eremutan ariko da zuzenean datozen aste eta hilabetetan. Aipatu bezala, egun zuzeneko emanaldiak ditu jomugan bere egitasmoak. Hala ere, oraindik ere jarraitzen dute zirriborroi forma ematen. Epe laburrean edo epe ertainean kantuak izango diren zirriborroak. Esan bezala, gaur gabeko 10 hemen 11 telebistako pantailetan bere egitasmoa ezagutzeko aukera izango dugu. Era berean, 11.eus atari digitalean topatu daitezke gure saio guztiak. Besterik ez gure aldetik, astelehenean izango gara bueltan badakizu informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian. Gaur arratsaldean Markel Rio Ernai Gazte antolakundeko kideari eginiko elkarrizketarekin agurtuko gara, asteburu ona pasa. Zigorra, ikaragarrizko zigorra. Horixe da Ernai Gazte antolakundeak, antolakundeko kide jaso dutena, Aitor Zelaia eta Galder Barbadoren espetxeratze agindua salatzeko asmoz eginiko ekimenengatik. Mozaldegea baliatuz Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak ia 300.000 euro eskatu dizkie jaso dituzten 133 isunetan. Zigorraz hitz egiteko gurean dugu Markel Rio Ernaiko kidea. Ongi etorri, Markel. Ongi etorri, eskerrik asko. Irailaren 22an Bilbon eta Gasteizen eginiko protestetan kokatzen dira isun hauek, 3 pertsona atxilotu eta 100 pertsona baino gehiago identifikatu zituzten bertan. Ikus ditzagun irailaren 22 hartako irudiak.
Ia 5 urteko prozesu luzea bizi izan dute Aitor eta Galder gaztek espetxeratzea agindua jaso eta Gasteizen atxilotu eta espetxeratu zituztenetik. 2019ko otsailaren 7an atxilotu zituzten lehenik material lehergarriak zituen bidoi bat helburu terroristekin gordetzea egotzita. Irailaren 22 hartan egineko bi ekimenen bitartez espetxeratze agindua salatu nahi zenuten, ezta? Bai, irailaren 15ean bi gazteek espetxeratze agindua jaso zuten, eta hilabete eta egun horietan hainbat lekutan hainbat ekimen eta mobilizazio burutu ziren, eta gureak ziklo horretan beste ekarpen bat egin nahi izan zuen. Protesta hauen harira 3 pertsona atxilotu eta 100 pertsona baino gehiago identifikatu zituzten, eta orain Josu Erkorekak zuzentzen duen Lakuako segurtasun sailak zigorra jarri dizue. Zein da egozten dizueten zigorra zehazki? Bai, guri mozalegea aplikatu digute. Istiluak edo, egotzita. Mozalegeak aurreikusten ditu 3 tramo barkatu, eta guri bigarrena aplikatu digute. 600 eta 6.000 euro bitarteko izunak kontemplatzen dituen tramoa. 600 eta 6.000 euro arteko isuna, eta bigarren legea da zehazki, bigarren zatia. Noiz jaso dituzue isun hauek? Bai, lehenengo izunak apirilean 23an jasotzen hasi ginen, mezu bitartez eta mezu horietan jakin hasi ziguten hurrengo egunetan hasiko ziela. Izunak ez zetara modu fisikoan heltzen. Mezu bitartez jaso zenituzten apirilaren 23an, espero zenituzten mezu horiek? Ez, egia da, guk azken egunetan nahiko nabarmendu nahi izan dugu hori. Ohikoa dira gisa honetako ekimenetan, adurdadun gisa identifikatuak izaten diren kideak, 2 izaten direnak, izunduak izatea, eta horiek izatea zigor horiek jasotzen dituztena. Eta gure prozesuan horretan aurrera urratze, pausu kualitatiboa bat eman dute, eta arduadun gisa identifikatutako kideak baino, parte hartzaile guztiak izan dira izunduak. Gainera, kasu honetan, parte hartzaile guztiak 133 izan dira oraingoan, kasu honetan, eta isunetan guztira ia 300.000 eurotara iristen diren isunak jaso dituzue batera. Ez dela gutxi, ez da? Ez, guretzat hau izugarria da, eta suposatzen du antolakundarentzat kolpe ekonomiko oso larri bat, eta jartzen du antolakundan 11 urtetako historia honetan, ataka oso larri baten, eta guretzat bada, urte hauetan zehar jaso dugun erasorik larrienetariko bat bai. Larrienetarikoa, neurrigabea dela esan genezake orduan isun hau, kontuak atera eta pertsonako 2.180 euro inguruko isuna da, eta ekintzen arira moza legea baliatu dute isunak jartzeko, nola aplikatu dizuete berez legea? Bai, guk egun horretan 2 ekimen burutu genituen, bat Bilbon eta beste bat Gasteizen. Gasteizen identifikatutako kidei 1250 izuna jarri diete, eta Bilbon parte hartu zuten horiei aldiz 2.500 hauek biak mozalegearen bigarren tramo horren baitan aplikatuak izan dira. Nola baloratzen duzue lege hau horrela aplikatu izana? Guretzat hau era bat desproportzionala eta arbitrarioa da. Eta bada azken 2015 ona, mozalegea indarren jartzen denetik ona, era sistematikoa, mugimendu sozialen eta protesta baketzuen aurka darabilten praktika sistematiko honetan beste aurre urratze bat ematea mugimendu sozialak eta kasu honetan ernai anulatzeko asmo argi bat duena. Era sistematikoan jarri dizuete zigorra, antolakunde bezala min egiteko esan genezak, ezta? Bai, era bat, argiago izun honek ia 300.000 euroko kolpe honek ataka eta egoera oso larri batean kokatzen duela antolakundea, eta guretzat honek erantzuten dio segurtasun saila eta sailburuen partetik ernai politikoki anulatzeko daukaten asmo argi bati. Anulatzeko, izan ere, antolakunde bezala, zigor ekonomikoaz gain politikoa ere bada zigor hau, ezta? Bai, era bat, guretzat argi dago, honen bitartez, esan bezala, ernai anulatzeko asmo argia dagoela. Azken finean, azkenengo urtetan bai guk zein ezkerreko independentismoak geroz eta indar handiago du, geroz eta babes zabalogak ditu gizartearen partetik, eta eraso operazioen bitartez
olatu guzti hori, hazkunde prozesu guzti hori geldiarazteko saiakera bat burutzen ari dira. Kasu honetan, Europar hauteskundetako parlamentuak datoz, ez da kasualitatea isun hau, orain dela, orain jasotzea, ez da? Bai, guretzat ez da kasualitatea, ez orain jasotzea, prozesu elektoral batean, eta ez da ere eaeko hauteskundeen pasa eta bi egunetara jaso izana. Irailaren, apirilaren 23an hasi ginen lehenengo isuna jasotzen. Eta honek adierazten du, zenbait sektoren partetik ezkerreko independentismoak gure proiektuak izaten nahi duen hazkundea, geroz eta babes zabalago horren aurka egiteko nahi bat, eta hor badagoela nolabaiteko ezin egon bat materializatzen dena kasu konkretuetan eta kasu honetan Gurokako operazio honetan ere. Jasotako isun bakoitzari begira, isun bakoitzak bere ibilbidea izango duela esan genezak, ez da? Bai, esan bezala, isun hauek modu nominalean jaso izan dira, kide bakoitzak isun bana jaso du, baina guk aurrekoan ostegunan aurreratu genuen bezala, prozesu judiziala zabalduko dugu. Kontentzioz administratiboan helegite aurkeztu dugu isun hauen aurka, eta prozesuaren bitartez saiatuko gara hauen modu kolektiboan planteatzen eta hau ezalaketak modu partikularren eta normanako gisa aurkeztu behar badira ere, ostean prozesua modu kolektiboan aurrera eramatea da gure helburua. Modu kolektiboan egingo diozue aurre isun hauei, nola egingo diozue kolektiboki aurre orduan? Bai, guretzat orain abiazten dugun prozesu honek baitu hanka edo ardatz desberdinak. Esan bezala horietako bat bada prozesu judiziala, orain abiarazten ari duguna eta zakiguna ez da ere noiz arte zabalik egon barko den. Guretzat badago beste dena politikoena eta bada gure proiektuan berrezta eta bagoazela antolakundea proiektatzera eta gure proiektua bera ahalik eta indartzuen ateratzera egoera honetatik, eta berrestera uste dugulako eraso politiko baten aurrean hartu dezakegun erabakirik edo posiziorik egokiena badela gure proiektu politikoan ahalik eta gehien berretzi eta proiektu politikoa bera ahalik eta gehien indartzea, eta ostean badago beste hanka bat, baina ekonomikoa, eta horretarako jarri ditugu aurreko ostegunetik aurrera elkartasun zozketa bat, zein crowdfunding bat martxan, eta datozen egunetan bestelako baliabidatzuk mahai gainera hasiko ditugu. Elkartasun zozketa, crowdfundinga, esan genezake orduan individualki ere norberak egin dezakela ekarpena, ez da? Bai, eta guk hemendik dei egin nahi dugu ere Euskal Gizartearen osotasunari horietan parte hartzera. Izan ere guretzat hau kasunetan, momentu honetan ernaien aurkako eraso baten forma hartu badu ere aurrekari oso larri bat kobatzen du bai gainontzeko mugimendu sozial zein hainbat sektoren aurka egiteko. Eta orain, hau kontuan izanik, zein da aurrengo pausoa, zer egingo duzue? Bai, guk momentuz bitarteko desberdinak jarri ditugu martzan alor ekonomikoari aurre egiteko, era berean bagabiltza prozesu judizialaren kontu desberdinak kudeatzen, eta era berean, datozen aste eta egunetan bestelako egitasmoen berri ere emango dugu. Bada, Ernai Gazte antolakundea jasotako zigorraren nondik norakoak jasota, agurtuko zaitugu, Markel, eskerrik asko gaur gurean, Hamaika Telebistan izateagatik. Eskerrik asko zuei.